Argiaren podcastak. Ongi etorri Egonarrian saioko atal honetara. Gaurkoa 2 liburutatik abiatutakoa izango da. Batetik Maribi Ugartebururen Erein borrokatu bizi liburutik eta bestetik Onintzen Beitaren Bizitza baten txatalak liburutik. 2 liburu hauez hitz egitea ezinbestean da baserriaz eta honen bilakaeraz hitz egitea, generoan oinarritutako lan banaketaz hitz egitea, epika handirik eman ez diegun gaiak mahai gaineratzea eta bizi eta mundu ikuskera bat gurera ekartzea. Beraz, horri guztiari egingo diogu leku, 2 liburu hauetatik aterata, esan bezala, gaurko atalean. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Maribi Ugarteburu eta Onintzen Beita ongi etorri. Eskerrik asko. Tira, biek idatzi duzue aurten emakume baserritarren testigantzen inguruko liburu bana. Maribi, zuk 10 emakumeren testigantzak bildu dituzu Ene sindikatuaren bueltan, Bizkaiako Ene sindikatuaren bueltan, Erein borrokatu eta bizi liburuan, eta Onintza zuk berriz, Feli Madariagaren bizitza bildu duzu, bizitza baten txatalak izeneko liburuan. Zer da, garai batzuk urruti geratzen hasi zaizkigula, orain dela garai egokia halako gaiak ekartzeko, badago korrelazio bat orain etortzeko, 2025 etortzeko 2 liburu hauek? Seguruenetik biak 2025 etortzea kasualitatea izango da, ez? Baina argi dago, ikusita Maribiren kasuan gainera 10 elkarrizketa direla, argi dago lehenagotik ere lanean hasitako prozesuak direla liburu biak, ez? Bai egia da, ez dakit orain den garaia, gehiago esango nuke nola orain arte ez dugun baserria kontatu emakumeen begietatik, ez da? Baserria erabat edo gehien bat gizonen begietatik kontatu da. Esan ziguten umea ginenean Euskal Herrian egon zela matriarkatu bat. Nik 46 urte ditut eta oraindik ez dut arrastorik aurkitu. Norbaitek aurkitzen badu deitu diezagula edo. Eta igual egia da galdera dela orain arte nola ez dugu lan hau egin, ez? Bai geuk eta bai orokorrean. Bai, premia, utzune hori nik uste dut aspaldik urteetan be, baserritar mugimenduan, da nekazaritzako sindikal gintzan, behintzet nekazaritza iraunkorraren txiparekin ari dan mugimenduaz, ari naiz, Hor bai somatzen zala, eta hainbat pausu, hainbat gauza egin dira, emakumeak bizibilizatzeko, baitxabe, nolabait feminismoa baserritar mugimendua feministatzeko, hor, etxalderen aldetik, etxaldeko emakumeak, urtetan hainbat gauza joan dira egiten, ez? Eta gero, bertan sindikatuaren barruan behen Bizkaiaren kasuan, emakume hauek ezagutu ala konturatzen zara, ostras, hasi ziren orain dela igual 30 urte, eta gehitxoago bebai, igual oinarrizkoak ziren gauza lantzen, eta hau, eta beste. Osea, da, lehendik datorren bide bat, baina igual oraingoan forma hau hartu dau, ez? Aurpegia jarri, abotza eman, eta bebai aukera lehenengo pertsonan berba egiteko. Lehenengo pertsonan singularrean, zein pluralean, bian hasten dira, hauen kasuan hitz egiten dute beraien bizitzaz, eta beraien bizitzaz hitz egin ala, modu kolektibo baten bebai, ez? Nik ezagutu ditudan 10 hauen kasuan, holan izan da, denbora guztian. Bai, hain zuzen ere, norberaren historia kontatze horretan eta badagoela, garai baten argazki oso zehatz bat, eta belaunaldi oso baten kontua kontatzen direla, naiz eta bakoitzak bere historia kontatu. Bai, azkenean ikuste dute elkarrizketatu bakoitzak jartzen dizkiola bere begiak eta bere bizipenak edo garai bati, ez? Denok gara gure garaiaren biktimak. Eta denok bizi ditugu gauzak, gure garaiak ematen eta ukatzen dizkigun aukeren artean. Hor sortzen dira borrokak, hor sortzen dira iraultzak eta posak eta gauza guztiak. Ez orduan ikuste dute interesgarria dela garai berdina nor kontatzen duen asko aldatzen delako kontakizuna, ez? Euki dezake gehiago epikatik, lanetik, euki dezake gehiago posetik, sufrimentutik, orduan
interesantea da kasu honetan, liburu bietan dauden begi guztiak, bizipen guztiak, emakume gorputzetan gertatu dira. Eta hori uste dute importantea dela garai bat eta bizipen batzuk kontatzeko, ez? Egia da, bizitza baten txatalaken kasuan pertsona baten bizitzan zentratzen dela, eta bizitza hori hain zuzen baserre lotuta dagoela, eta igual erein borrokatuta biziren kasuan sindikatu baten inguruan ere ardaztu dira bizitzak, ez? Eta uste dut hor borroka kolektiboak eta interesa handia hartzen dutela zorionez, eta bere izgarri hori ere ederra dela. Bai, gero horre, ikusten danan ikusteot, bai, zure liburua irakurrita gero, bai, eta beste 10 hauen kontakizunak jasota gero, hain belaunaldi desberdinetakoak izan da ere. Eta baita ere, lekuz ere, bakoitza da leku batekoa, bakoitzak izan du bere bizitza, baina Jose indartzuak diren elementu amankomunak, ez? Eta bat da, ez da bakarra, baina bat lurrarekiko eta lurra esaten denean hori inguratzen duen guztia, ez? Bizimodu horrekiko, lurrarekiko, maitasun bat, baina ez maitasun, ez dakit, nahi fola idealizatu edo ñoño bat, ez, eurak dira lurrarenak, ez? Ez da lurra eurena, ez dakit zelan esan. Bat izate hori, zaintze hori, benetan barru-barrutik bizitze hori euren jarduna. Osea, hauentzako denentzako, ez da izan ogibide utz bat, ogibidea ere izan da, noski izan dela ogibidea, baina ez ogibide bat igual gaur egungo prismatikoekin edo ikusten dugun bezala, hau da lana parcela bat, eta hau da nere bizitza beste parcela bat, ez dana bat, zikloekin bat eginda, ez dakit argiarekin, eguraldiarekin, ala beharrez, dana, ez? Zuk esaten dozunin ideologiaz baserritarra zarile, ez gero, ai ama honintza, hori da gauzi. Eta nik uste dut hori igual, garai bateko emakume hauek, asko ere argiago zeukatela, ez? Da, bizi dira lurrarentzat eta lurra bizi da eurentzat eta sinbiosi horretan eraiki zuten euren bizitza, ez? Ez dago ez dakit ansiedadaderik, badakite lurrak ziklo batzuk jarraitzen dituela eta ziklo hien arabera antolatzen dute euren bizitza. Badakite neguan lan gutxiago izango dutela, udan lan gehiago egin beharko dutela negua hobeto pasatzeko, eta era bat emanda daude ziklo hietara. Ez da nik horregaitik esate dut ideologiaz, animaliekiko duten ikuspuntua, lurrarekiko duten ikuspuntua, denak dira kontziente neurri baten ideologizatuta egon edo ez, ezin dutela lurra izorratu. Jarraikortasun bat, jasangarritasun bat behar dutela, lurra behar dutela, baina aldi berean badakite lurrak baduela haien beharra. Zerbaiteko itzi alizango badute orduan, sinbiosi hori oso ederra da, eta orduan, ezakit, niri gustatzen zait, garai bateko baserritarrek, naiz eta baratza hundiak izan, eta kriston lankargak izan, loreak jartzen zituzten baratza inguruetan, ze horrek, etxea eurek biziko ziren lekua ederrago izaten laguntzen zieten, animaliekin daukaten hartu emana, ez dakit, gauza batzuk guretzako gaur eguneko ikuspegitik galdu egin direnak oso interesanteak dira bizitzeko modu horretan. Badaude, hain justu ere, liburu batean gehiago aipatzen da lurrari lotuta bizi izan diren andre batzuk izatearena, bestean lurrari emanak oso presente daude bi liburuetan ere lurra dena, eta lurrerako edo lurretik bizitzearen hori, eta hor mundu ikuskera hori ere oso presente ikusiko zenuten beraien kontakizunetan. Era bat. Era bat, eta niri barruraino gehien ailegatu zaidan gauzetako bat hori izan da, hain zuzen bez. Eta konturatzea bai noraino hori eten egindan azkenengo urtea markadetan, beraiek ondo islatzen dute kontakizunean, ez? Askok ezagutu dute, nekazaritza eta abeltzantza parametro batzuekin, eta gero erabateko etena eta aldaketa eta agronegozioaren
apisonadora hori, batzuk gehiago bizi izan dute, beste batzuk baino, baina bueno, agertzen da denbora guztian, eta horrek berarekin ekarri dituen aldaketa guztiak, ez? Eta aldaketa horietako bat, pues ni jabetzen naiz dala, kriston jakintza eta sensibilidade galera. Eta empatia galera, giza izate galera bat da azkenean, ez? Zer gara gu lurrarenak ez bagara, ze demonio garela uste dugu, ez? Eta orduan, galtzen duzu momentuan konexio hori, ez daki, ja pizkate gizarte psikopatagoan bizi gara, ez? Eta, bueno, pues hola ulertzen dira, hainbat eta hainbat, txikizio eta erabaki ilogiko, geure buruaren kontrari gara, eta bar. Eta hauek daukate mantentzen dute lotura hori, eta empatia hori, eta bat izate hori, ez? Bai. Sekulako emakumeak. Bai, ere bat. Guk ez dugu mundua asmatu. Guetorri baino lehen gauza asko asmatuta zeuden, bizitza asmatuta zegoen. Ja. Bai noski. Eta hori deskubritzea humiltasunarik eta ederra da, niretzat izan da bintzat. Gero, bada, eta, zaitu horrekin guztiz lotuta dagoen, baina bai lurrari emanak bizi izan horretan, eta bai mundu ikuskera horren parte egitea, ez? Eta biziren lekua lantoki eta hori dena, badago, ez dakit, baserritarren irudi estereotipatu xamar bat ere sortzen dena, ez? Eta, baserritarra bere horretan bada normalki edo gure iruditerian bertan jaio dena, bertan bizi eta lan egitea egokitu zaiona, ez duena berariaz aukeratu ere, erabat lanpetuta bizi dena eta kanpo baldintzen mente, eta horri emakumea gehitzen baldin bazaio, gainera da, beste gogorraren irudia daukagu, ez? Baserreko emakume dana eusteko gai dena, denaren zaintza hartzen duena, hori zuen bizipenetatik ere, zuzertan liburutik aterata izan, zenbateraino da hori ere estereotipatua, erromantizatua, badauka egitik ere. Nik uste dute... Dana nazten da, ez da? Bai, nik nire esperientziatik esango nuke eta hau askotan esan dudan gauza bat da, hor egon dela emakume belaunaldi bat, ez? Gure amamen belaunaldi esate baterako, oso gizarte itxiak eta gogorrak bizitzea tokatu zitzaien, ja ez da bakarrik etxea, ez? Gerra ostea, Franco, frankismoa, euskaldunak ziren, emakumeak ziren, gaur egun esaten dugun moduan interseksionalitateaz hitz egingo bagenu ez dakit zenbat zapalkuntza pasatuko ziren gorputz horietatik asko. Baina beti izan zuten irribarre bat ingurukoentzat, beti jakin zuten, euren jakintza transmititzen, aurrak altzoan hartzen, auzoko umei gaietak ematen, eta holako eskuzabaltasun handi batekin bizi izan ziren emakumeak dira ez, eta nik hori askotan esan izan dut hemen, begiratuko bagenu gure herrian, emakume hauek zenbat lan egin dute, ze bizitza tokatu zaizki, ze zirkustantzi gogorren kontra lan egin dute, eta inoiz ez digute hori aurpegiratu ez, kontrakoa. Postu egin dira, gure bizitzak errezagoak izan direlako ez. Orduan, nik uste dute asko romantizatu dugula baserriko bizitza, eta askotan, hor badaude erromantizatutako gauza batzuk. Eta bat izango da, seguruenetik, pentsatzen dugula baserria erentzian jaso duen jendeak sekulako erentzia jaso duela. Eta nik beti izaten dut erentzia enbenenatuak izan direla askotan. Zaintza karga hundiarekin. Hori agertzen da Feliren hor, bai. Zaintza karga hundiarekin, etxeak ez dira beti bizimodu eroso bat egiteko baldintzarik onenetan egon orduan, erentzia guztiak ez dira errezak izan, gero buelta emateko, ez? Beste hori erromantizatu bat izango da, edo gure ikuspegitik pentsatzen dugu, emakume gixajo batzuk izan zirena, ez zutena izan inoiz eserrera bakitzeko aukerarik, eta holako bizitzak egongo ziren, baina euren erabakimena txikia izan bazen ere kasu askotan hori erabiltzen jakin zuten eta euren buruarentzako onak ziren erabaki batzuk hartu zituzten. Batzuk alabeharrez joango ziren baserrira, beste batzuk aukeratu egin zuten baserritik bizitza. Orduan ikuste dut belaunaldi horri ez diogula benetan galdetu eurek zer esango duten euren bizimoduari buruz, ez? Eta orduan guk egin dugu irudi bat, ez? Imaginatu ditugu, ez dakit. Andra alabeharrez baserrian lan eta lan egin duten orgasmori gabeko emakume pilo bat imaginatu ditugu gure buruan, eta ez dira denak horrelakoak izan, ez? Hori ere egongo zen, baina beste kasuistika batzuk ere egon dira, eta nik uste dut galdetzea, eta lehenengo pertsonan kontatzeak hori daukala ona, ez azkenean,
belaunaldi baten benetako argazki bat egin dezakegula. Bai, eta hor, bai, egongo zan danetarikoa. Baserrian bezala kalean, ez? Emakumen aldetik, esan nahi dut, patriarkatuaren peko bizimoduak, ez? Holan pluralean, bai. Baina danetariko horretan, bai, bueno, nik 10 hauen kasuan, ez? Eta naizta desberdinak izan, beste elementu aman komun bat izan da, ikusten duzu, beraien bizitzetako hainbat momentutan, bai, behartuta egon dira erabaki batzuk hartzera, kasu askotan, ezin izan dute, nahi izan zuten ikasketa X egin, da ezin zuten, ze etxean hau egin behar zan, edo ezin zan, edo urrunegi zan, edo etzegoen ahalmen ekonomiko, bale, behartasun bat, baina gero beste hainbat momentutan, erabakiak hartu dituzte. Eta erabaki oso potenteak hartu dituzte. Tokatu zaie, baserrian, ez dakiz zer egitetik, badakiz hor egitera. Lurra hau eskuratzera, etxean ez dakiz hobekuntza egitera. Eta ikusten duzu, kasu askotan, erabaki potolo hoien gidaritzan, emakumeak zeudela. Horrek ez dago esan nahi, inundik inora matriarkaturik eta olakorik ez egoen. Baina, bueno, badanetan, biak kombinatu direla, bai, alabeharra bai, baina erabakimena be bai. Eta gero baserria hitz egiten dugunean, badirudi baserriko lana etxeko atarian hasten dela, ez? Eta egia da, etxeko ataritik kanpora, gizonek ere lan asko egin dutela, baina hor gitu beharko genuke, etxeko ataritik barrura emakumeak izan direla, egin duten esklusiboki bakarrak. Belaunaldi askotan, eta horretaz hitz egitere ondo legoke esate baterako txarribodak eta olako gauzak, era bat aldatzen dira emakumeen begietatik edo gizonen begietatik kontatu ez. Emakumeen begietan epika galtzen dute, eta ja lana sartzen da, eta kakatza sartzen da, ez? Eta gizonen begietatik epikoak izan diren gauza asko egiten genituen, ez dakizen bat fardo, hiltzen genituen, ez dakizen bat arrobako txarriak egiten genuen, ez dakizer, gero aldatzen dituzu begiak eta jartzen dituzu, horren beste aldean egon diren pertsona hoien ahotsak eta era bat aldatzen da kontakizuna, eta orduan galtzen du epika eta romantizismoa, baina irabazten ditu beste gauza batzuk, eta uste dut hori ere egon dela baserrian. Duela 40 urte inguru jarriko dugu gaurko protagonista batzuen adinagatik edo, duela 40 urte inguru genero arrakala nabaria zen, eta gaur ere hala izaten jarraitzen du, baina kontatzen duzuenaren aritik, zer uste duzue edo zer ikusten duzue aldatu dela, Andre hauen gaztarotik esango du, ze bizirik daude, gaur egungoen gaztarora, lehen sektorean. Bueno, hainbat gauza basiko aldatu dira hain zuzen be euren borrokari esker. Eta gogoratzen ari naiz, gure liburuaren kasuan hor kontakizunean jasota dago, ez? Gaur egun sinplekeri bat iruditzen zaigu gizarte segurantzan altan emanda egotea, baina hori ezinezkoa zan. Orain dela 40 urte esan duzu, hortxe eta hementxe horri biliko zan, noen dela 40 urte, hori etzan posible. Eta, klaro, gaur egun ez du sinistu ere egiten. Da, hainbat gauza, hainbat aldaketa, borroka hoiei esker lortu izan dira, ez? Titulartasunarena, aunque, hori pixkat errenka dago gaur egun ere, baina, lehen hori ere etzan posible. Gero lanbanaketak eta, gaur egun, eta liburuan badaude protagonistetako batzuk ez dira hain nagusia, gazteagoak dira, eta sektorean sartu dira beste nunbaitetik. Eta ez alabearrez edo erentziaz baizik eta, momentu baten, erabaki hori hartu izan dute. Eta da jende bat, gaur egun daukana, 45, 50 urte, beste egoera batzuk ezagutu izan dituena, eta beste txip batekin, ez? Eta kasuren baten, baita ere, igual ez familiarekin lotutako langintza, baizik eta beste modu batera, gaur egun aldagai gehiago sartzen dira, gaur egun nekazaritza iraunkorrean jardutea Euskal Herrian, Ego Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian, ez dakit, 20 urte aurretik edo doaz gai honetan, 20 edo 30, osea, han askoz taju hobearekin, ari dira gauza hauek egiten, ez da, baina Ego Euskal Herrian gaur egun sektorean sartzen diren emakumeen egoera eta bizipenak eta daukaten
ideologizazio maila eta erabakiaren kontzientzia maila beste bat da. Osea, beste parametro batzuk dira, erabat desberdinak, ez? Eta bueno, hor oso gauza interesgarriak ari dira egiten, eta gerora ere egin beharko dira, baina gutxiegi, txantxa gutxiegi daude. Ez, baserritar gutxiegi daude. Bai, jende gutxi instalatzen da. Jende gutxi instalatzen da. Erreleboarena esaten da, baina bueno, azkenean egia da errelebo falta dago orokorrean, ez bakarrik familietan azkenean lurrean instalatzea, ez da munduko gauzarik errezena, gure instituzioi esker, asko zerrezagoa da merkadona bat montatzea dozein lekutan, eta horrek islatzen du gizartearen norantza. Titulartasuna aipatu duzu eta pixka bat erreleboaren area aterako da eta hori dena, baina titulartasunari begira atera ditut datu batzuk 2008koak dira, baina gutxi gehiago balioko dute. Ez, askorik ez. Eta, hau da, etxaldeko emakumeen bidez ateratako datu batzu dira, kontuan argaitzaten lanetik hain zuzen ere, eta bertan aipatzen zen ustiategi profesionalen 25% dagoela emakumeen izenean, eta 48% gizonen izenean. Gainerako 18 sozietate gisa antolatuta dagoela, eta emakumeak batez ere ustietegi txikietako nagusi direla, eta bestalde nekazaritzan diharduten 1/4 dela emakumea, kontuan izan da horrek ezkutuan uzten duela asko famili loturagatik ari direla baserrian lanean. Alegia, beraiek langile bezala emanez, baina lan egiten dutela. Nola irakurri daitezke bidatu hauek edo zeri erantzuten diote? Nik esango nuke datuak berez badirela errealitatearen isla, ez da oraindik ere egia da, eta Maribik ondo esan duen moduan, Ipar Euskal Herrian beste pantalla batean daude, baina Hego Euskal Herrian oraindik ere baserrira edo lanera hurbiltzen den jendea oraindik ere lotura familiarretik edo lurrak ja badituen jende bat da askotan, ez? Gero eta gehiago dira beste mundu batetik datozenak herrietara euren proiektuak martxan jartzera, baina oraindik ez da igual gehiengoa, eta horrek ekarri dezake askotan emakumeak bigarren planoan gelditzea, ez azkenean familiatik edo erentziaz edo jasotzen duzunean ustiategi bat edo dena delako bat, askotan baserrian gertatu da, eta zoritzarrez oraindik ere kasu batzutan gertatzen da, emakumea izan da osagarri bat lan horretan, ez? Egon da, titulartasunak egon dira gizonaren izenean, eta emakumea izan da hor lan osagarri bat, edo, ez dakit, edo gizona joan da fabrikara lanera, garai batean hori ere asko gertatu zen, eta emakumeak baserrian egiten zuen zerbait diru osagarri bat ateratzeko, ez? Eta osagarritasun horretatik oraindik ere titular ahaldundu eta buru jabe izatera pausu asko eman dira, baina nik uste dut oraindik falta direla pausu batzuk. Batez be, seguramente baserria ikusteko eta ulertzeko daukagun moduan. Oraindik ere jende askoren buruan, hor belaunaldi batet, bi belaunalditan autosufizientzia handia galdu du baserriak, batez, administraziotik eta bultzatu dira erabat esplotazio intensiboak, handiak, industrialak, ez dakitzen bat diruko promesekin, hori dena gezurri infinito bat izan da, baina hor sartu gara eta hor asko galdu dugu, ez, eta nik uste dut azkenean hor badagoela baserria ulertzeko eta bizitzeko modu ez oso praktiko bat eta ez oso jasangarri bat, eta horrek modu horrek emakumea bigarren plano baten mantentzen eraman duela kasu askotan. Bai, nik hor mandituzun datuetan begiratuko nioke baita ere beste zera bateri esan dozu emakumeak titular diren kasuetan esplotazio txikiak direla ia erabat. Vale, hori ez da bakarrik Euskal Herrian gertatzen, hori, Europako kontestuan orokorra da, eta hori ere ez da kasualitatea. Gutxiegi dira, gutxiegi gara, bai, noski, nabarmen, gutxiegi. Emakume gutxiegi eta baserritar gutxiegi orokorrian, baina ez da kasualitatea emakumeak implikatzen direnean lehen sektoreko proiektuetan, implikazio hori datorrela
lurrari atxikitako nekazaritza eredu iraunkorretik, txikia, jasangarria, zirkuito laburrekin lan egiten duena, bai, esanguratsua da, eta ez da kasualitateaz esaten dizut, ez da hemengo kontua, oso orokorra da, horrela da. Normalan epikari gabeko proiektua dira, ez dago traktore giganterik, ez dago robotik, invernadero, ez daude 300 behi, normalean dira proiektu askoz ere praktikoagoak eta xumeagoak. Ez daude pakeko diru laguntzarik ez dago. Ez dago, ere. Ojo, ze klaro hori da bestea, pak berpak edo euskeraz nola da, nekazaritza, NPB edo dana, bueno, pak, horren diru laguntzak. Pak berria egingo zela, eta zera, eta parametro batzuk aldatuko zirela, eta ekologikoaren aldeko zeo zer zela dan bat, baina eduzuna, baina gaur egun ere, eta pak berrian ere, primak dituena eta diru laguntza dituena da, azalerak, zenbat eta azalera gehiago, diru laguntza gehiago. Eta punto, naiz eta gero hor ekoizpenik apenas egon, edo bat ere ez egon, eta bestelako proiektu hauek, txiki hauek, diversifikatuak izaten direnak kasu gehienetan gainera, ez daukate lekurik hor. Eta gero, pues, atzea baldin badaukazu edo errestasun bat, lurrak izeba batenak eta hola lortuta, eta, errestasunen bat izan baduzu, aurrera egingo duzu. Eta ez baduzu izan, ze gertatzen ari da, bokazioak gutxi daude, baina daudenak asko eta asko ez datoz baserri familietatik, datoz beste nunbaitetik. Baina ahala kasu honetan da, azpiegiturak da, lurra da, minimo batzuk abiatu alizateko, hori ez dago, ez? Hori, erentziaz jaso ezean oso zaila dago, behintzat hemen ego Euskal Herrian, oso zaila. Orduan, gurutzaketa hori edo erresten da moduren baten, edo 10 urte barru, benetan ez da egongo inor. Osea, da grabedade bat kristona, hori transmititu dute baita ere, ez? Bai, azkenean, lurrak lortzea zaila da, ego Euskal Herrian, eta gero egia da diru laguntzena hor dago, eta administrazioa joaten bazara, nik horrek harritzen hau asko, ez? Eta jende askorekin hitz egin dut horretaz, eta administrazioa joaten bazara, ematen dizkizuten zakite aholkuak edo egiten dizuten bidea da beti intensiborako eta inbertsio handietarako. Orduan erabat euren menpe gelditzen zara, ez? Nekazaritza eskoletan ere, nidakidala segitzen dute txip hori transmititzen. Erabat, bai, eta esango dugu, proiektuen adibideak ematen dituztenean, proiektu guztiak dira handiak, ez? Inbertsio handiekin hasten dira proiektu guztiak, eta orduan hori inviablea da, langabezitik edo ikasketa prozesu amaitzetik datorren persona bati esatea, bizimodu baterako duzu, baina orain 300.000 euro inbertitu behar dituzu. Claro, 300.000 euro izango banitu, enintzateke ikastera ere etorriko, akaso. Baina esan dut azkenean, hori da transmititzen dena, ez. Eta gero bestalde batetik, niri beti gustatzen zait esatea jendeari, hortik atera egin behar gara ze, azken urteetan izan ditugu adibide batzuk, egia da, txikia zara, proiektu txikia zara, eta igual ez dakit zelako proiektua daukan batek barre egingo dizu. Hilabetero ateratzen dituzulako duin 1.500 euro eta gutxi iruditzen zaiolako. Baina hemen Ukrainiako gerra hasi zenean eta zerealaren prezioak igo zuenean eta ez dakite ze gauza ilogiko gertatu zirenean, ze Espainiar estatuan zereala basurera botatzen da praktikamente, eta Ukrainian gerra egon zenean Espainiako estatuan ez zegoen zerealik, orduan esplikatu dizelatela niri zer gertatzen den, hor nortzuk aguantatu izan zuten esnearen prezioa igo gabe. Logika horretatik kanpo ekoizten dutenek. Behientzako bazka beste modu batera lortzen dutenek. Eta orduan, klaro, esaten zu, orain nork egiten dio barren hori. Kontua da horretaz ez dela hitz egiten, ez? Eta orduan, berriro ez dakizen diru laguntza, pentsuaren prezioa igo delako. Ez niri esan diru laguntzarik. Niri lagundu kate honetan, animaliekin bizina izen kate honetan menpekotasunik gabeko eredu bat sortzen, eta badaude ereduak, ez? Eta nik uste dut eredu hoiek, eta azken urteetan izan diren gertaera, anekdota ilogiko hoiek jarri behar direla mai gainean, eta nekazaritza eskoletan hoien gainean eraiki beharko liratekela proiektu berriak, eta gero
erreleboarekin, berriro aipatuko dugu Ipar Euskal Herria, baina hor elebetik eta lurramatik kriston lana eginda azken hamarkadetan, eta orduan asko landu da erreleboaren kasua, ez? Eta asko lantzen da, naiz eta baserriari lotuta egon, baratza edo, esango dugu, ustiategia, izan daiteke animalien barazkiena nahi duguna, naiz eta baserriari lotuta egon hasiera baten, mekanismo batzu jartzen dira, biarretzirako etxean jarraipenik ez balego, kanpotik datorren norbaitek hor lan egin alizateko, askotan oso zaila da lan egin alizatea, ikulua etxean dagoelako, edo lantokia etxea delako ez, eta hor, igual aldatu behar ditugu ikuspegi batzuk eta gauza batzuk bestera batera antolatu, biarretzirako beste norbaiti usteko, emateko lan bat jarrait dezan, errastasunak sortzeko, eta Hego Euskal Herrian ez gaude txiporretan. Eta behar da, aldaketa politikoak noski ez da, erabakietan, baina aldaketa kulturala. Sakona. Claro. Zenbat baserri daude, badoala sasia hurbiltzen, sasia jango ditu. Eta norbaitena dira, pillo bat, gero eta gehiago. Esan asko eta lehen sektorean dabilen ia gehiena ere badabil bokazio puntu batekin, baina dena ez dela bokazioa izango, eta hor baldintza jarri ezean ez da landu inik izango. Bokazioak lagunduko dizu ilusioa mantentzen, eta egiten duzun horretan sinisten. Baina, klaro, bokazioak ez du... Baina bokazioa da gauza bat eta heroizidadea beste bat. Eta, klaro, batzutan, ezagutzen dituzu proiektu batzuen historiak, jarri dute, izan duten guztia, eta bokazioa, eta indarra, eta dena, baina, hainbat gauza kontra etorri zaizkie, eta erori egin dira, eta ez dute iraun. Eta holako historiak asko daude, eta claro. Eta gero leku batzuetan funtzionatzen duenak beste leku batzuetan ez du funtzionatzen. Ze horrazkenean gizarte egiturak oso garrantzitsuak dira. Esate baterako, Bizkaian eta Gipuzkoan, herri gutxi gora bera, 15.000, 20.000 laguneko herri guztien inguruan herri txiki piloa daude, orduan, zeozer produzitzen dugun gehienok, etxetik nahiko hurbil badaukagu saltzea posible den leku bat, edo ez dakit nola esan, ez? Egia da, Araban egon dira kasu batzuk, esnearen zuzeneko salmentan saiatu direnak, eta berriz ere zentralari saltzera bueltatu behar izan dutenak zergaitik, kilometro asko egin behar dituztelako eskuz-eskuko salmenta horretarako orduan, egon beharko da modu bat, pentsatu beharko dugun modu bat, beste leku batzuetan ere gauzek funtzionatu dezaten, ez? Eta egia da, azkenen urteetan ari garela pixkat prueba error. Eta leku askotan adibideak zabaltzen ditugula, baina adibide berdinak leku guztietan ez dutela balio. Eta hor, egin empatia, elkartasuna, eta denon guztion sorbena beharrezkoa izango dela sare berriak sortzeko. Eta gero lehentasuna ematea honi. Jan deno jan behar dugu. Egunero jan behar dugu, ez da? Hortik ez da inorrere libratzen, ez? Eta ze lehentasun ematen zaio honi agendan. Agenda sozial, kultural, politikoan. Azken putz, erabat. Eta gero hor egia da, Euskal Herriari buruz hitz egiten dugunean, eta beti hitz egiten da gizarte ideologizatua, eta ez dakiz zer, eta baina hemen ezkertiar asko dago Lidlen eta Mercadonan. Esan nahi dut honekin, ez nahi sari beti jendeari bronka botatzen, baina gizarte moduan ulertu behar dugu janari merkerik ez dela existitzen, espaldin bada lurra edo pertsonak esplotatuta. Eta nik uste dut horren kontzientziarik ez daukagula. Ja horrela ere ez, ze ipuina hori ere bukatu zaie. Ze, agroindustriaren logikaren, zilegitasuna edo saltzen zan merketasun horren izenian. Eta ja ez da egia. Ez da hori ere, janari txatarra ere jada ez da merkia. Orduan, igual garaia da, ja. Zue biak sindikaturako zodete, jarri eta... Gu baserrirako gaudean, han gustora, baina, en fin, beste gauza bada, bizimodua hortik atera nik uste dut urte asko eman dugula teoriei bueltaka, eta igual orain egin behar duguna da alderantziz, ez batzuk egiten dute bizitza osoa praktikan, eta gero teoriara, eta guk igual alderantziz egin behar dugu. Hala ere, teoria pixka batean ere jarraitu nahi badukadalako beste kontu bat, eta batez ere,
Bueno, igual mugimendu feministarekin azkeneko urtetan ere lan bat egin delako horren gainean, eta zaintzaren gaia mai gaineratu delako, eta horre ere parte hartu duelako lehen sektoreak, eta orduan. Azken urtetan esango dugu, lan produktiboa eta erreproduktiboa teorizatu dira gehiago, ikusi da ze garrantzi duen, eta hori lehen sektorera eramandakoan ez izen bateraino den trampa edo, trampa diskurtsibo bat esango nuke, ze lehen sektoreak esaten da, eta hala aipatu da elkarrezketa guztian ere, lurraren zaintzaren bueltan dabilela, baina karo, hor baserri batean jarrizkero, kokatzea lurraren zaintza dela, hor zenbateraino bereizten den, etxe barrurakoa, etxe kanporakoa, horre lehen sektorera pasatakoan ez ote den pixka bat difusoagoa bereizketa hori, badagoen trampa diskurtsibo hori, nola bizi duzuen? Bueno, orain esango dudanarekin igual nire lagun batzuk asarratuko dira, baina nire impresioa bada azken urteetan, eta ni feminista atzat daukat nire burua, eta oso ados nago feminismoak egin dituen borroka askorekin oso arro sentitzen naiz, baina iruditzen zait erabat hirietatik teorizatzen dugula. Zer esan nahi dut horrekin? Landa eremura iristen garenean, ez ja baserri barrura, landa eremura iristen garenean teoria asko difusoak direla. Eta ez digutela erabat balio. Horrek ez du esan nahi txarrak direnik, baina erabat hiriko bizi modutik pentsatzen dugu zaintzan, ez? Eta landa eremura bagoaz, zaintzaren errealitatea erabat aldatzen da. Lurrarena eta pertsonena. Bakardadeak diferenteak dira, handiagoak dira, distantziak handiagoak dira, eta bizitzeko moduak desberdinak dira. Orduan, hartu behar dugu zaintzaren inguruko diskursoa, eta praktikan igual, nabardura batzuk egin beharko genizkioke, ez? Ez dakit bat izan daitekeen lurraren zaintza ere zaintzan sartzea. Horrek igual asko romantizatu dezake lurraren zaintza, ez? Baina, bueno, izan daiteke bat, derrigorrezko tokatutako zaintzen meloia izan daiteke beste bat, ze azkenean, bueno, baserrietan hori errealitate bat izan da denbora guztian. Derrigorrezko zaintza horiek sozialki zelan tratatu diren ere igual azterketa bat, hausnarketa bat egin beharko genuke, ze zuk umeak zaintzen badituzu dena ondo doa, baina zerrak zaintzen badituzu sozialki pringada bat zara, orduan hor oso empatia gutxi dago. Eta nik uste dut, buelta asko eman behar dizkiogula landa eremuan zaintzaren gaiari. Ja, baserri barruan sartu gabe, landa eremuan bertan bizitza ereduak oso diferenteak direlako, ez? Eta uste dut hor feminismoak badaukala ez erren bat, baina bai erronka bat. Bai, eta horrekin lotuta, eta hau be erromantizatzeko ezelako asmorik barik, ez? Baina bai da egia, komunidade berez tamainaz txiki diren hoietan, teorian beti ere, pixkat errezago izan litekela, beste zaintza eredu batzukin ere ensaioak egitea. Zan nahi dut, eske askotan, eusten diogu hitz bati, baina gero ez dakigu oso ondo hitz horren atzian zer dagoen. Zaintza publiko komunitarioa, ze polita, zer da hori? Zer da hori? Praxi hoiek igual errezagoa da, pixkat errezagoa da, komunidade berez tamainaz txikiagoa direnetan, ez da erreza hori ere, baina, bueno, zaintzaren meloi hori baita ere, zelan, kolektibizatu, benetan, ze pieza jarri behar diren hor konexioan, publiko komunitario esaten dugunean, bueno, badaude, poliki badaude, esperientzia batzuk. Horre gizon txampiñoi ez hitz egiten denean, eta izugarri gustatzen zaiten... Gizon txampiñoi. Gizon txampiñoiak, izugarri gustatzen zaiten terminoa da, ekonomia feministatik eta datorrena, eta da, gizon txampiñoiak, ez da, goizero joaten direnak lantegira, traje ondo plantxatuta, korbata ederrarekin, zapatak brilloan, ondogo salduta, eta pentsatzen dute, eta gizarteak pentsatzen du gizon horiek horrela jaio direla, txampiñoien moduan, ez dela egon inorre uren atzean trajea plantxatzen, gozaria prestatzen, harrikoa egiten eta uren semalabak eskolara bidaltzen. Orduan, gizon txampiñoi ez hitz egiten dugunean ere, feminismotik, ez dugu gizon txampiñoi baserritarrek imaginatzen. Ja. Eta,
gure etxean hasita, ezta? Ez dakit, gure aitona, gure aita, etxeko atetik atera direnean gozalduta, bazkalduta, siesta eginda, afalduta, berdin da solorako edo kalerako jantzita, norbait egonda horratzean, euren beste lan egin duena soloan, euren beste lan egin duena ikuluan, eta gainera, beraiek horrela ateratzea ere arduratu dena. Orduan, gure imaginario feministan oso gutxitan agertzen da baserria, baina bueno, hau ez da orokorrean feminismoari egiten diodan kritika bakarrik, uste dut gure ideologia askotan eta mundu hobe bat imaginatzeko proiekzio askotan ez dugula ja baserria ikusten, erabat hiriak ikusten ditugula, eta igual hori aldatzen dugunean, askoz ere errazago teorizatuko dugu landa eremuko realitateaz. Itzulita pixka bat liburura, hemendik abiatu gara, eta eman diago errepaso galanta, baina pixka bat itzulita, hartu daitezke errekonozimendu gisa ere ez, bi liburu hauek landa eremuan baserretik bizi izan diren emakumei eta bizi direnei. Baina horri pixka bat helduta zer daukagu, zer geratzen da errekonozitzeko edo Andrea hauei oraindik zer dago aitortzeko? Bueno, nik uste dut, lan hau jarrai dezakegula egiten, hemen daude lagin batzuk, ez? Lagin batzu dira, baina nik uste dut hau maila lokalian edo eskualde mailan ariketa interesgarria izango litzatekela, uste dut, Eta zirkuito labur horretan, ez? Herritik herrira eta eskualdetik eskualdera, nik gehien bat pentsatu zurrengo belaunaldietako jendearengan, ez? Ze eten hori, lehen aipatu dugun eten hori eman baldin bada, inkluso geure adineko jendearen artean, zer esanik ez? Gaur egun 20 piko edo 10 piko urte daukatenengan, beraientzako da Marte edo Merkurio baserri mundua, ez baldin badira bertan jaio eta bertan hasi, baina hain gutxi dira olakoak, ez? Orduan, transmisio horretarako nik uste dut haue dira lagin batzuk eta da, zera, baina nik gonbite hori bai egingo nuke, maila lokalian oso ariketa interesgarria dela, ze gainera belaunaldi hauek ja badoaz, ja badoaz, eta beraien lekukotzak jasotzia, eta beraien daukaten bizi jakituria hori ere, bai. Ez da bakarrik amona edo aitona zebolletan, gure garaian, ez da hori kontua, bai. Jaso beraien bizi historia horiek, baina bizi historia horiek kontatu ala, beraien hitzeiteko modua, eta Felirena ere hor liburuan agertzezke dira, jakintxuak dira, bizi ikuskera bat dute, sakontasun bat daukana, hori dana jasoin behar da, eta eman behar zaio leku bat, eta nik uste dut errezena igual, eskala txiki horretan, ez? Herritik herrira o eskualdetik eskualdera, oraindik badagoela hor. Zer egin? Franco. Pentsatzen dugu igual, ez dakit ez, liburuetan edo dokumentaletan eta ateratzen dira, eta hor errekonozimentu bat badago, ez, eta uste dute eurek olako lekuetan agertzen direnan eurek errekonozimendu hori ikusten dutela, edo espero ez duten eskertza moduko bat bizi dutela, ez, eta ez dute inundik inunara espero, baina nik uste dut falta zaigula ez dakit gizarte moduan, edo belaunaldi moduan esatea, behitu, gu unibertsitatean joan ginen, baina ez dugu zuek baino gehiago ikasi, akatz berdinak egin ditugu, gizon berdinekin eskondu gara kasi, eta, kateak aurrera jarraitzen du, ez? Zuei esker egon gara hemen, eta zehozelan hori horrela ez, baina eurek horren kontziente izatea, ez? Askotan baserriko emakumeekin gertatzen da, zelan guk ikasketak ditugun, erabat desaldunduta sentitzen dina. Zeuren bizitza osoa egonda etxe horri, eta etxe horretako lanari lotuta, ez? Eta, banik hori Feliri ere askotan esaten diot, eta gure amamari ere esaten dion, eta ez dugu eserrik ezi, akatz berdinak egiten jarraitzen dugu zentzu askotan, eta asko aurreratu dugu, taldi berean oso gitxi aurreratu dugu, ez, eta ez dakite moduren bat egongo balitz, belaunaldi moduan halako gauzak aiei transmititu alizateko, ez, eta aldi berean esatea, gure garaia, hau bebada, ez? Hori da, bizirik zaudete, eta bizirik gauden bitartean gure garaia hau ere bada, gaur eguneko
egia da gazetasuna gauza edarra dela, baina gazetasunaren idealizazio horretan ematen du beste guztiok ez daukagula munduari aportatzeko ezer. 35 urterekin hil egin behar dugula dirudi, ba ez? Hemen gaude, ez gara gazteak ja, ez ditugu 20 urte, eta hemen dauden asko, 80 urbilago dituzte, 70 baino, baina, bueno, oraindik ere bizirik dagoenak beti dauka ekarpenak egiteko aukera. Eta gutxi aipatu dugu, emakume hoiek, ezin da orokortu eta gerta daiteke, baserritar bizimodua izan da ere, garaia baino lehen osasuna izorratzia eta bidean geratzia eta hainbat eta hainbat egon dira olakoa, baina beste hainbat ikusin bar da, ze ondo dauden, eta ze argi, ze buru argi, eta ze aktiba, Bai. Da, bueno, impresionante. Eta, bueno, behintzat, hemen agertu diren kasuetan, eta beste hainbatetan ere, ikusten da horretarako eragile haundi bat dala, egunerokotasunean lurrarekiko, lur jarduera hoiekiko kontaktua. Karo, gero, egin alak, murrizten doaz, eta Felipe orain ezingo dau hortuan lehen ibiltzen moduan. Eta horrek penatuta eukiko dau, seguruena. Baina, bueno, seguru segitzen duela zerbait egiten. Eta ikuste dituzu, eta daude? Bueno, azkenean bizitzara lotzen dituena hori da neurri baten. Hori da, claro. Kendu hori, eta zer egingo lukete ba. Eta gero egia da, testigantza hauekin ondorio bat edo da, beti esaten dugu, zerria, ze gogorra, ez dakiz zer, bueno, gaur eguneko lanak ere gogorrak dira. Beste pertsona batentzako egiten dugu lan infinito, eta kobratzen dugu gaizki, ordu asko egin da, gero orduan lan gogorrez hitz egiten dugunean, gure burua ere batzutan ispiluan jarri beharko genuke. Hori guztiarekin, ze majo hitz egin du, kontu asko atera zaizkigu, horrexekin geratuko gara, eta bizi ikuskera hori transmititzeko, bai alde batera eta bai bestera ere, lortzen dugun. Eskerrik asko bai honintza eta Maribi, gurera etortzeagatik, liburu hauen arira, emakume baserritarren inguruan hizketan jarduteagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta zuei ere eskerrik asko, gurean izateagatik, badakizue gaurko atala, gainerako atalak bezala, argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan izango duzula ikusgai, eta gaurko onaino datorrenean gehiago izango dugu. Ongi izan.